os voy a hablar de dónde viene el Kultur, de las actividades que hemos realizado hasta ahora y de cómo hemos visto la necesidad de realizar un cambio. Azpeitan esan dugun esperientzia bat, azken gutxi gorabehera hamarkada baten, gehiago luzatuko naiz azalpenetan 15-20 urte arte, baina azken hamarkada baten Azpeitian herri bezala izan den bilakaera kulturatik, pixkat bertan artikulatu den kultur maila, ondoren kulturaz kooperatibak eman dio horri bidea eta nola herri bertan bai azpiegiturak, bai dinamikak, programazioa, proiektuak eta guzti hori barne biltzen duen dinamika oso bat nola saretu den, posible den, eta herriak bertan bere analisi bat egin eta bere lanketa propio bat, eredu bat garatu dezaken. Debako kulturgintzaren egoera aztertu eta etorkizuneko erronkak definitzeko lehen pausoak ematea gatoz.